Pozten ez ditu didazurako. Nire bai. Itzegin behar dugu. Ez dut itzegin nahi, Jon. Instiko sarreran itxarongo dizut. Itxoin, baina xerita. Lasei, seguro arrazoiren bat duela. Kendu. Begira, ez dizut aurpegia txikitzen, ez dakit zergatik. Barkatu, tio, pasatu egin zara. Badakit, eta benetan sentitzen dut. Baina kriston haserrean neukan aitarekin eta mundu guztiarekin. Eta nora joan zara? Luka ikustera. Tindereko tipua, enroiatu egin ginen. Azkenean enroiatu zara mutil horrekin? Haze, guai. Bai, guai. Tira, Jon, barka jozu. Haserrea zen zure kontra. Posten ez zure batik. Ez nionaren eri izan behar leirerena. Kulpa nirea, gezurra esateagatik. Demora kontua zen egia jakitea. Lili, ze ingo ezu arratsaldean? Nahi baizu Instira jungo naiz zure bila? Lasa egita, ena ez malenekin geldituko. Lili, bagoaz? Gaur etzuaz jonekin? Horrekin, ez da kaleizkin era ere. Aio. Agur. Aio. Aio, bai. Agur. Ez dakit zergatik ez diozun usten ibiltzen Malenekin. Traste xamarra da, bai. Baina neska jatorra argia. Bai, argiegia. Gaur etxe abandonatu bat da, eta bihar auskalo. Trenbidea edo erretzen astea. Alaba babestu egin behar da, bai. Baina ezin duzu zelofanetan bilduta gorde. Zelofanetan ez, baina Malenen galdik urruti, bai. Por cierto, Jon. Aitak galdetzen badu, berantutu zitzaidan zure etxean eta mota utzitzen nidan. Apaita. Itzuli diozu motoa? Bai. Azken aldia izan dadila berandu arte geratzen zarela bere etxean. San izun, ikasten joan zitzaigun denbora. Ikasten? Nire sudurtzuloak ikasten. Playan jokatzen bai. Ea ikasten duzun arrebaren handik. Itzazo zentratuta dago, eta gero eta hobeto jokatzen du. Arene, Txoin! Arene! Jo. Arene! Arene! Arene, Txoin, joder! Zer! Itz egin dezakegu. Esan? Jok bakarrik. Enbeste gezur esaten dezunez, nahiago lekukoekin. Esan. Zerrez. Bale, bagero arte. Zer
izan da kanpoko hori? Jonek ez durra esan dit. Leirek berak eskatu zion Larrari Olazarren fitxatzeko. Ara, ume pijoak agenda propioa zeukan. Ba, bai. Nora, kaixo. Ez duzu zer esan behar? Bai, pijoa amara herri pasatu dela. Eta kitxo? Irainik ez, madarik hasi horik ez... Urduri nago, bale? Zergatik? Ah, kaixo. Kaixo. Bueno, beste kogun batera jugu naiz. Nora, klasearen ondoren itzera ingo dugu? Bale. Ongi. Eta hori? Eskiren gatik nago. Si, benetan. Eta enrollatu zarete? Nasiaren alabarekin. Bale, nik ere nuen espero, bale? Baina neska gustatzen zaizkit edo behintzat esti gustatzen zait. Ez orain kriston tripako mina daukat. Igual gripe edo zerbait kutsatu ez. Itxaso, tia, nervioak dira. Ez, tripako tximeletak dira. Arrapatuta zaude. Bagorrotu dut, tia, tximeletak. Ematen du norbaitik ostikoa eman didala tripa. A ber, baina enrollatu basarete. Guai, ez da? Ez, guai ez, tia. Orain ez dakit pikutera bidaliko nauen edo ze ostra gertatuko den. Agianen nau gustoko eta paso egiten du nita zerotuta nagoelako. Ai, Nora, ez da derotuta. Piskatza bat ez horikatuta igual bai. Zu, Nora, tranqui. Erlaxatzeko, honen arnaza sakon hartza. Ai, Itxaso, enaiz hasiko joga mierda egiten, eh? Utzi pakean. Lasai, Nora, norbaiten gatik zaude besteik ez, eh? Ongi etorri infernura. Ah, kaixo. Zer moduz? Jon, ze egiten dezu hemen? Ez daukazu klase hau. Zurekin bakarga egoteko modu bakarra da. Arene, utzi azaltzen. Bida, nekatuta nago, ez den nahi... Ez nizun esan leirena babeste arren. Berarekin ez azarretzeko. Babeste arren? Darra bezain matxirulo, zea. Ze? Bida, Jon, egia jasan dezaket. Ta gero nik hartuko ditu nire erabakiak. Hena ez umemoko bat. Arrazoi dezu. Baina... beldurra neukan. Beldurra zerri. Egi guztia kontatzeari. Ai, ama, ez dinezkoa da. Leirek muxo eman zidan. Akabo. Osa, muxo eman zidan, baina hitz ematen dizut atzera egin nuela. Eta horren sinistu egin behar dizut? Zerratik esan behar dizut gezurra. Ez dakit, Jon. Gainantzuk ematzen nio muxo. Horain honea torritzea Leirek esango te didan beldur. Zein egiten dut zutezet. Bida... orain gozonena denbora bat hartzea izango. Denbora bat? Arene, mesedez, sinetxi dazu. Bida, Jon. Egongo geha. Apa, etxera zoaz? Bai. Arratxaldean aitonarekin zaz baratzera? Ez, aitona kafaria daukatxokoan. Eta ni internetetik ebiliko naiz. Zu? Gurasoi lagunduko dira tabernan. Bueno, agur. Agur. Apa. Opa. Zemuz? Ondo. Ta zu? Ba, egun guztia daramat gauza bat egiteko amorratzen. Zer? Lili, afaltzea noa, eh? Bale. Zertan aizea? TikToken aurkitu dudan kontu baten rilak ikusten. Ez du piperrik ulertu, baina tia. Aitxea bela da hemen afaltzeko, bai? Bai. No, gero arte.
Kaixo, Lorea naiz. Zuri ere gustatzen animaliak. Bai, izugarri. Ze, eh? Zer moduz estiregin? Primeran, ez dino beto! Ola! Ez da egia, zorionak. Eta zu, zer moduz jonekin? Desastre. Denbora bat hartzea erabakiago. Bueno, nik erabakiago. Eta orain, zer egingo dugu? Futbolean jokatu. Nik ere baldakit ba, ze sentitzen dudan, askotan enago ziur ez dakit ze hostia dan, baino atzo gaueko ordu bitan, zure mezua jasotzean, lurrik ara batek hartu zun, nire logela, ekaitzik ederren atzara, nire kaosean ordena, egin beharren zerrendan enuen sartu maite mintzen. Dena galtzeko duela, gutxi irabazteko. Dani horrelakoa naiz, ez dut altxorrik eskaintzeko. Baina dudan guztia, hori zuretzako. Ez dakitzetan, bizten bidazuna. Baina denbora, gelditzeko gai gara. Gertu gaudenean, gertu gaudenean. Iese Princesa garaipen bolada etengabean dabiltza eta Olazarra liderrera hurbildu dira. Hori dela eta bihar haren Lizarralde kapitaina elkarrizketatuko dugu. Zorionak printzesak eta ospatu behar bezala. Neskat, neskat, ezagunak gara, famatuak. Baina, zesaten ari zara. Tipo batzuek esan didate, zuek zarete printzesak, ez da? Benetan, nork, ez begiratu. Baina hor bazterreko hoiek. Ez begiratzeko, jode! Unena gara! Bazen tari gara, torri esti! Ez dut, ez dut! Jode, nesak topera doaz. Ez da, ritzekoa. Partidu pila dara mate galdu gabe. Berriz, deskuidatuta ere ez dugu irabazten. Bola da txarra testerik ez da. Baikor ikusten zaitu. Baikorrez, Lukak harrapatuta dauka. Horregatik ikusten du dena arrosa kolorekoa. Ostera, bakatu, enuen esan nahi arrosa gehi zentsuan. Baietz, Gorka, lasaitu zaitez. Zorionak. Joe, falta zena. Ahi ba, Olazarrako izarra data. Zer, orain jota zu gabiltzala, ekipora itzuli nahi duzu.
zorionak eman nahi nizkizuen, besterik ez. Eskerrik asko, besterik? Ze hartzera bializ zaituzte. Bai, orain zorritxu bat naiz. Eta dena ekipo hobeago batean jokatu nahi dudalako aukera gehiago horik. Azuk zer duzu? Hori aurpegia duzuna. Ez errez, futbola, badakizu. Ez dut golik sartzen. Sentitzen dut, eta baita haren emuturtuta ibiltzea ere. Mil esker. Zera, joan egin behar dut. Apa. Zurekin hitz egin nahi dut. Horrein barkamen askatuko dit eta bla, bla, bla. Barkatu egin behar diozu, Joni. Ze? Gizajoa kaka eginda dago, eta berak ez du ezeren errurik. Bida, Leire, badakit Jonekin hasi nintzela zuek elkarrekin zendetenean. Eta nahizela inor ezer esateko. Baina utzi pakean. Bueltan da... Ez dakit zergatiko gazten egin goizu etxera. Ba, diskoteka etxe dutelako. Bueno, ba, orduan goazen futbolean jokatzera. Zertan izara? Oso guzti erratuko duzu, otari. Norak pasatu, jaso norak eta... Gaur! Gelditu zaitez bengoz. Zego dut zara. Eta zupoz pozik. Venga, Mets, tio, kontatu. Ez izateko morbosoa, ez dituet ez da kontatuko. Oso desberdina da, mutil bat musukatzea eta neska bat. Bizarra kurratu egin behar du. Gorka, moztu. Lukaren mesua ez da? A ber? Ezin da zugabe bizi. Alde biok. Gaur zure utxun izan dut. Ikusteko irrikaz nago. Muxu bat. Bihar arte, Xabi. Bueno, eta zer moduz, Bert? Ondo, beste gabe. Beste gabe? Goizaldean iritsi zeata. Asigia. Nora juntzineten. Ondo pasa zenun lagunekin? Benetan espero duzter bai kontatzea. Hau ze mundutan bizi da. Eta beste gabe, ondo pasatu genuen, eta jazta. Bale, bale, ados. Gaur irratian zertxo bait gehiago itzaita, espero dut. Baietz. Lili, bagoaz! Bai, pres nao. Zertan ari zinen? Ezertan ez, txateatzen. Aio. Agur. Agur. Lili, garratxalde guztiak, ordena gaioa. Eta mugikorra tragatzen pasatzitu. Bueno, ingo ditu lagun berriak. Bazeukan bat. Bai, aita, bai, badakit. Baina bere erruagatik iaia burua irekizun. Bai, mentzat seguru dago bere gelan. Zu zertan zabiltza? Ah, baina, orain hitz egiten didazu? Ja, atzo Leire etorri zitzaidan zuri barkatzeko eskatzea. Zer da, zure mezularia? Nik ez nion olakorik ez. Zea? Diskotekan hitz egiten ikusi zintuztean. Ta? Ezin dut berarekin hitz egin? Ba, nitaz bada ez. Ez genuen zutaz hitz egin. Unibertsuan gauza gehiago daude zutaz aparte. Zapla. Ekipoa desastre dagoela komentatu genuen. Ni geizkin nagoela ez dudalako golik sartzen. Baina noski, zuri horrek bospita inporta dizu, ezta? Galdetu didazu noiz bain nola nagoen ni? Ez? Dena zu, zu eta zu delako. Ta ni izorrai. Esan zerbait, edo zer gauza.
Esaiozu barkatu. Begira. Zu zinen denbora behar zuena. Dorain etorri eta txakurrarenak esaten dizkidazu Leirerekin hitz egiteagatik. Venga, tia. Aio. Ostra, baina zer egin dut. Apa, ez duzu irte markan pora? Ez, Lorearekin ari naiz lagun bat. Lagun bat? Bai, TikTokekoa. Espezie babestei buruzko kontu bat dauka. Super aspergarriaren txura dauka. Zuretzat bai, baina niretzat guaia da. Beraita albaitaria da, eta pila bat daki animaliez. Ba, nik ere lagun berria daukat. Bai, zein. Maitane, super jatorra da. Ta nire gauza berdinak interesatzen zaizkio. Xorizo bokatak? Ba, bai, hoixe. Arima bikia gara. Maitane hori ez da existitzen, ez da? Zurea bai ez dela existitzen. Ez ez. Begira bere Instagrama. Ba... Ba... Ba tontun aurpegia dauka! Mikel. Ze. Gel di bengoz. Bueno, ze. Goiz etorri zara. Mikel, gel di egoteko esan dizut. Ze. Ondo guztia berotzen du, toki publikoetan egiteak. Bai ez. Iso. Zer dala balkarrizketatuko duzun kontu hori? Egun on, zuri ere, Martxelo. Ba, ligari buruz hitz egitera karrikoet. Ba, orduan itxaso ere elkarrizketatzea nahi dut. Zure ala aldin badator, nire ere bai. Bueno, nirea dator taldeko kapitaina delako. Niri bost. Hemen dirua jartzen duena ni naiz. Eta nire ala badatorrela esaten badut, nire ala badator. Ui, nagusia zarratu duzu, bello. Eta ni naiz elkarrizketatzailea, eta nik aukeratzen ditut gonbidatuak. Erronkarik ez niri, eh? Galtzen irtengo zara. Itxaso elkarrizketa horretan egongo da nahi eta nahi ez. Ulertuta? Bai. Primeran. Aio. Joe. Tente jarri zaitu, eh? Bakarri falta zaitzaizu zure esanetara esatea. Mikel, utzi lerdokeriak esateari eta aldein behingoz. Bai, banoa. Ega. Agur. Ezerrez, pasara nindoan. Nirekin hitz egin nahi zenuen edo... Ez ez! Esan dizut pasara nindoala. Hemen gaude printzesen kapitain Arene Lizarralderekin. Eta goleatzaile nagusia den Itxaso Zabalegirekin. Entzun berri duzuen hori Martxelo Zabalegi da, klubeko lehendakaria, dirudienez, aurten bai, neskengatik interesatzen dena. Niri beti interesatu zait nesken taldea. Bai, jakina, batez ere orain, irabazi eta irabaziari direnean. Dena den, uste dut zure datuak ez direla zuzenak. Okerez banago, goleatzaile nagusia, Arene da. Baina gehienak Itxasoren paseengatik sartu ditu. Ahoko zuloan jartzen diolako baloia. Ja. Bueno, eta kontaiguzu, Arene, ekipoko kapitain eta lider moduan, nola ikusten duzu falta den liga zatia? Partidu guztiak lehiatu beharko dira. Baina Itxaso zelai erdian egonda, ez dago arriskurik. Ez da Itxaso? Esan zerbait. Bueno, ez dakit. Arenek esan duena. Partidu guztiak lehiatu behar direla. Hori da, taldeak kapitainaren esanari jarraitzen dio. Tira, ba, honaino gure elkarrizketa printzesekin. Zorterik onena opa dizuegu falta diren jardunaldietan. Eskerrik asko. Kampoan gaude. Itxaso, guazen.
Aita, ze izan da hori? Zer? Nola zer? Oiarren arteko mokoka hori? Bida, hobe ustea, ze paso muti ez benetan. Zerrez. Testosterona soberan daukazula dirudi? Barkatu? Bi neska ekarri dituzu elkarrizketatzera, eta protagonistak Martxelo eta zu izan zarete hor pultxuan biok. Ba bai, nazkatu naiz Martxelo bezalako kirtenak aurrean harrapatzen dituzten guztiak zapaltzen ikusteaz. Bera hasi da? Bururik gabeko matxito baten moduan mintzo zara. Bueno, zuri bururik gabeko matxitoak gustatzen zaizkizu, ezta? Zeure senarrari begiratu besterik ez da. Itxaso, entzun ondo. Kapitaina izan behar duzu. Aita, Arene da kapitaina. Baina zelaiko langustia zuk egiten duzu, eta ez da bidezkoa. Bueno... Zuk uste Arene zure laguna dela. Neska hori izarra dela sinistuta dago, eta horregatik sartzen ditu gol guztiak. Eta? Zer nahi duzu egiteanik? Ba, golak zeu sartzea. Utzi baloiari pasatzeari gero bera luzitzeko. Aita, ez dakit. Bihotza, oso arrona gozutaz. Baina zure potentzial alferrik galtzen ari zara. Badaki jendeak arroputza naizela uste duela. Baina zuregatik ari naiz. Zuretzat onena nahi dut. Apa, zari begira. Joni, pikutara bidalina. Eta uste eta arrazoi osoz, eh? Hanka sartu eta un ondoraino. Lasai, ez zara bakarra. Ni ondo konpontzen nintzen gorkarekin eta orain... ez diogu hitzik ere egiten elkarri. Zeba? Borde gutxa naizelako. Bueno, Niska, zela errotu zeru eburua. Markamen askatu beharko nioke, baina... Ez zaizu irteten, niri bezala. Zaizu irteten, tia. Beti daukagu loreako paritzeko aukera. Imaginatzen. Marrazki horiek zugein dituzu? Bai. Ba, pasada bat dira. Pio, gustatzen zaizkin. Zut uste loreak gustatzen zaizkionik. Txantxatzen. Beti tertzen zara ingoiz entrenatzera? Etzen gustatzen behando ibiltzea. Baina etzen neukan erekin batera etorri beharrik. Uxe baiet. Horrela bakarrik egon gaitezke tarte batean. Gainera, aldagela utxak morboa dauka. Zaitzea? Zer, ez dago inor. Kaixo? Goiz abiltzen, ora? Bai, autoan ekarri nautelako. Joder, ze sustoa! Iagoko zulotik atera zait bihotza. Bete-betean harrapatu gaitu. Ta orain zer? Esan egingo diot, elkarrekin gaudela. Ez tia, ez esan. Zulamak ez zinau ikusi ere egin. Ez da egia, gainera... nik ikusi bartzaitut. Ez berak. Mugi, amets! Esnatu! Mutil laguna okanetik, ezin du sendo usainik izan. Luka da, hartuko dugu? Ez izan kuskuseroa. Kaixo esateko besterik ez. Apa, Luka... Haupa, nortzara? Zu ez zara, Xabi. Xabi?
Nor da Xabi? Luka, bai, ni naiz, Xabi. Ez da ezer, lagun batzuk inusintaren egiten, gero deituko. Xabi izena duzula esan diozu. Baina zergatik? Eta zuek zergatik hosti hartzen duzuen ere mugikorra. Joden eskak, haze showa mandu zuena irratian. Zuro eta ez sinestekoa da. Orain zer datan esken ekipoa interesatzen zaio. Eta ez da egia. Aizea, beti kontarragun da. Jendeak iritzi aldatzen du. Bai, bizi guztian bost pito inporta izan dio zure ipurdia, eta orain krak bazarela esaten du aho handiarekin. Eta besteok txerrikeria bat, ez? Egia San Martxelo pixka bat pasatu hori da. Eta zuraita ez, nire azirikatzen denbora guztian. Bueno, bietako inorrez da ondogon. Baina zuraita lerdoa da. Baina zuraita lerdoa da. Hori zurea. Begira, nazkatuta nago zue beti nire aitaren kontra ditzeaz. Hau flipatzekoa da. Beraztaba beti lerdoa dela esaten da bilena. Itxaso etorri pixka bat. Horrela jokatzen baduzu zeuretzat ekipoaren zat beharrean, aukirazuaz. Lau gol sartu ditu. Berdin zait. Argi dago? Eunate, itzein dezakegu. Neskak, bost minutuko luzaketak eta dutxara. Aulkion usteko mehatxoa egin diozu itxasori? Ez zuen pasatzen baloirik. Begira, motzean esango dizut. Ez da okurritu ere, edo kale gorri razoaz. Eta orain internetzai izarra zarenez, seguro ez dizula grazirik egingo. Ah, eta beste gauza bat. Itxaso onena da, eta kapitain izatea merezi du. Besterik gabe kapitain jartzea ez da bidezkoa. Ba, bilatu modua bidezko izan dadin. Itxaso, zer izan da hor kanpoko hori? Ziazu baloi bakar bat ere pasa. Zer? Izorratu egiten zaitu zuk baina gol gehiago sartzeak, ezta? Ez da esan txorra darik, tia. Arenek arrazoi du. Maloi guztiak txupatu dituzu. Zergatik pasatu behar diot beraren nik sartu badezaket gola. Bueno, ba, txupatzen baduzu ez duzulako ekipon jokatzen hor... Zu iso! Ez nahi zurekin ari. Baina zure ze haizek eman dizu. Nora, lasai. Taldean jokatu behar dugu. Taldean? Favorez, zuri inporta dizun bakarra izartxoa izatea da. Kapitaina. Eta irratian irtetea. Zaitez pikutara. Joan zu! Zer gertatzen da hemen? Zerrez. Bai, gertatzen da. Buru altxatzeko esan zen idan, ez da? Ba, hoxe ari naiz egiten. Ez, kakazarraren parean izara galditzen. Egia esaten ari naiz. Arenek baino gol gehiago sar ditzaket. Eta kapitaina izan beharko nuke. Hori boskatu zen eta arenek irabazi zuen. Ez dakit gogoratzen zaren. Iaz. Hau beste denboraldi bat da. Falta zen. Nahikoa da. Kapitaina izan nahi baduzu, zelaian erakutsi beharko duzu. Bihar ikusiko zaituztet entrenamenduan. Ama, zea... gauza bat komentatu nahi nizun. Bai, badakit denek nahi duzuela arena izatea kapitaina. Baina irabaz egin beharko du. Ez. Beste gauza bat da. Norarekin zabiltzala? Baina, nola dakizu? Zure ama naiz. Eta ez naiz atzo jaiotakoa. Badakit denbora daramazuela disimulatzen.
Itze bate izut ez diola ekipori eraingo. Ena hau ekipoak bakarrik ezkatzen. Noiz te gustatzen zaizkio neskak norari? Ba, nina gustoko eta nik bera. Bai? Gustuko duzu? Zer ikusi. Aba, eskerrik asko tortzagatik. Lasai. Hitz egin duzu berriro haren erekin? Uste dut atzo diskoan hanka sartu nuela. Ez eman bueltarik, ez da zure errua. Bere eta nire artekoa da. Ados. Zer nahi duzu? Pentsatzen egon naiz eta... Uste dut aldaketa bat behar dudala. Zatoz afaltzea? Guantzen haun etxo bat. Baina zertan aizea? Lorea nire lagunarekin izketan. Ha? Laguna daukazu? Bai, superguaia da. Gauza biloan gatozat. Animaliak eta ekologia gustatzen zaizkio. Niri bezala. Behira, bere aitak klinika bat dauka. Orain dauzkaten katakume batzuen argazkiak bidali dizkit. Superbolitak dira. Bai, zora garria dira. Esan ditagun batean erakutsi egingo dizkidala. Bueno... Osondo, ez? Jo... Bueno, ba, behian itxoite izut. Dale. Moitxu, eh? Ha? Arene bantxe ator, abisatu diozu Liliri? Bai. Lagun batekin izketan ari zan. Animaliez eta ekologiaz. Ha, bai? Bai. Ai, arrazoi zenuela ematen du. Esan nizun ez kezkatzeko beragatik. Ba, pena ematen dipa, Malenek. Ba, seguro ondo moldatuko dela bakarrik. Lili hobeto dago horrela. Zoragarriak dira. Inbidia ematen didazu. Bihar geldituko gara. Bai, noski. Nahi baduzu bihar geldituko gara. Ze? Kapitain postua itsasoarekin jokatuko ezula? Bai, atxaldan. Ban izango naiz. Nik ezin dut lorearekin geratu naiz. Ah, oso ondo, maitia. Ja, ze gertatzen da itsasoarekin, ez alda bazure laguna. Bai, baina kapitaina izan nahi du. Hori Martxeloren kontua da ziur. Elegizkoa da. Kristonak esango izkio. Lasaitu gizona, kalte ingo izu gozariak eta. Arene, irabazi egin behar diozu itxasori bai ala bai. Bale, aita baina ez, zito. Agian hobetez bazatuz. Ez da pentsatu ere, Martxeloren aurpegia ikusi nahi dut irabazten diogunean. Irabazten diogunean? Juligana ematen du. Guazen, Lili. Aio. Agur. Agur. Agian ez zenuke hainbeste kafe hartu behar. Benetan hartu duen dozura amak gu elkarrekin egotea? Bai. Gainera, orain txabertan buruan duen gauza bakarra haren eta etxasorera da. Harenek txiki-txiki egitea espero dut. Ikusi zenuen nola jarri zen atzo? Bueno, zure zein isile geratu. Zer? Bakarrik esan nahi dut batzuetan namar arte zenbatu behar zenukela. Arrazoia itxasori ematen ari zara. Bakarrik esan dizut namar arte zenbatzeko. Begira, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Bederatzi eta hamar.
Ikusten duzue atea, ez da? Ba, oso erraza da. Penaltia jaurtitzea bezala. Bosna jaurtiketa egingo dituzue. Ez dago atezainik. Sarea daukazue. Eta goiko txokoetatik sartu behar duzue. Argi dago? Bostak sartzen dituenak irabaziko du. Berdinketa badago jarraitu egingo dugu batek utxe egin eta besteak sartu arte. Prest? Bai. Bai. Guazen ba. Zuk aukeratu. Gurutzea. Aurpegia. Arene hasiko da. Animo, Arene! Lasai, zuk dakizun bezala, eh? Animo, Itxaso! Beldurri gabe! Gol! Arrapazan, haze golpuzka! Josh! Eroskoa, eh? Jodlarra, xo. Ez etxi, Arene! Eurra! Asondo! Xo! Toma! Toma eta toma! Apa, Xavier? Ze kristo izan zen atzokoa? Hala, tio, txapa sartu behar didazu? Ez, baina zerratik esan zenion gezurra. Zer nahi ez du esatea? Leonon jokatzen detela eta lehendakariaren semea naizela? Nahi ba ezu, aita ere aurkeztuko diot. Ez, baina... Baina, zu izatea xola dizu, nire kontua da. Ez, bere ere bai. Eta ez duk erakutsiko didazu egia esaten? Ez zera proposena. Inorain ez gara nitazari. Luka, rollo bat besterik ez da. Ez zer serio ez. Beretzat ere ez, zestela minan diamango diozu. Eta gainera, muturen aurrean lertzeko arriskoa daukazu. Iruna, jaurtik eta bana gelditzen zaizue. Zer izan da hori? Itxaso taldekidea geha. Ez arerioak. Ena izurekin borrokatuko. Itxasorentzat. Tori, kapitaina. Lortu ez una izen nueno. Zorionak itxaso.
Zorion du itxasun ere partez. Kaixo. Kaixo, Jose Maria. Barkatu, barkatu. Kaixo, Malen. Aspaldiko, zemuz. Ba, hementxe, aspertuta. Ta Lili? Bueno, ondo, besteik gabe. Ez disimulatu. Lagun berriarekin dago, ezta? Bueno, lagun laguna ez dakit. Parkean gelditu dia geho. Baina lehenengo aldiz ikusiko dut elkar. Ez dut elkar ezagutzen? Bueno, ni daki dala ez. Ez dakit, katakume batzuk erakutsi nahi zizkion, holako zerbait. Ja. Yeah. Jose Mari, gu arrantza egitera joaten gara, ezta? Bai, jakina. Eta behita jartzen dugu amuan, arrainak tenke egiteko. Bai, amuan. Asko gustatzen zaien zerbait, haren bila joateko. Eta gero? Geo itxoin egin behar da. Fida dadin, seguro senti dadin. Eta alako batean, zaz! Arrainak oske egingo dio amuari. Eta harrapatu duzu. Ezin du sinistu. Kristonena da itxasorena. Gero zerbait hartzera eta guztia astera joango gara. Izorra dadila. Lasai, neskak, ondo nago. Benetan berdin zait. Baniri ez, ikusten dudanean. Nora, zin batu. Zorionak, kapitaina. Kaixo? Apa. Ze egiten dezu hemen? Noraren bila etorri naiz. Eta zu? Zertan ari zara hemen? Ba, juliganaren egiten. Ane, barkatu esandakoak. Zu ez zara horrelakoa. Ta nolakoa naiz. Bigun bat. Ez. Esan dezagun... gentleman bat. Bai? Lili, ema mugikorra! Zerreiten duzu hemen? Mugikorra mateko! Lili, ondo zaude? Bai, Lorearekin gelditu naiz parkean, badakizue. Zer gertatzen da? Harrapatu dute. Telefono bera da. Jo, zain zegoen parkean. Komaitia, Lili. Eta esango diazu zerretatzen da? Geldituta zen den zure lagun hori etzen neska bat, gizon bat zen. Gizon gaizto bat. Instagram eta TikTok faltsoak zituen zuk neska bat zala sinisteko. Baina... Lasai. Oain dana ondo dago, Lili. Eta barkatu, ze tontuna. Lasai, maitia, lasai. Nola jakin duzu, eh? Margotua zera. Zure gelako marrazkak bezalakoa da. Oso guai dago. Eskerrik asko. Barrara noa. Zerbait nahi duzu?
grafiti bat pintatu diozu. Esan norbaiti eta katu egingo zaitut. Bale, bale, lasai. Hitz ematen dizut ez, ez? Ez dakit barkamen askatzen, baina pintatzen bai. Pena, nik ez dakitea pintatzen. Ba, arrastaka jomarko duzu, polita. Hala izte hartzea. Pentsatu beregan, ez pentsatu beregan. Jon, baina zaratik zabe urduri. Ez dut zinuzten egokitera nuenik. Berandu dator. Parkatzen ari zela uste dut.